2022ko Euskararen nazioarteko egunerako Durangoko udalaren adierazpena. Euskararen herria gara. 7 lurraldetan zehar, euskaratik eta euskaraz bizi garen 21. mendeko hizkuntza komunitatea. Biziraupena gaindituz, erronka handiak ditugu osasuntsu, moderno, eraginkor eta indartsu garatzen joateko. Euskal Herrian zein Durangon, herri mugimendua izan da, eta izan behar du, euskararen normalizazioaren oinarri eta bidelagun. Eta erakunde publikoei dagokigu, herritarren hizkuntza eskubideak bermatu eta bermatu araztea. Gurean ere, bada arazorik. Azken kale neurketek agerian uzten dutenez. Egun ez dakigu gure hizkuntzaren egoera noraino okertu daitekeen. Hori horrela, beharrezkoa da, aztertzea hizkuntza egoera jasandako kalteak zeintzuk dira eta zenbatekoak diren. Bizirauteko zorian dagoen komunitate izatetik, osasuntsu bizi den hizkuntza komunitate izatera igarotzeko. Euskaraldiak asmo honi erantzuten dio neurri batean. Gure herrian, 2005 herritarretik gora eta hainbat entitatetik bultzatuta. Durangoko udaletik igaro diren 15 egun haue pasata ere, egunero eta urte osoan, aho bizi eta belarri prest, rolean jarraitzeko konpromisoa hartzen du. Haize berriek ekarritako erronka berriak ditugu gurean. Jendartea urte hauetan zehar aldatu da. Horregaitik behar da eta egoera berrien erantzun ezezik hauei erantzuteko estrategiak aktibatu beharrean gaude. Izan teknologia berrien zein adimen artifizialen erronkei erantzuteko gure gizartearen errealitate eta behar berriei egokitzerakoan edota mugimendu migratorioen erronkei erantzuteko unean ere. Horregaitik, guztiagaitik, aurtengo euskararen nazioarteko egunari begira euskararen hiztun ekosistema osatzen dugun guztiok hizkuntzaren biziberritzeko konpromisoa eguneratu eta indartu behar dugu. Ildo horretatik, euskaldunon hizkuntza eskubideak errespetatuak eta euren osotasunean garatuak izan daitezen. Eragile guztiok aleginak eta bi egin behar dugu. Konpromiso zehatzak hartuz, egungo eta etorkizuneko erronkei zintzoki erantzuteko. Euskararen estatusa ez dago unerik osasuntsuenean, eta honek ezinbestean marko legislatibo berriak eraiki eta estrategia ausartak aktibatzera behartzen gaitu. Herri mailako erronka dugu honakoa, euskararen erabilera ahalbidetzeko ekosistemak eraikitzeko. Horretarako, Durangoko ondoko konpromiso hauek hartzen ditu. Durangoko udalak euskara administrazioan lan eta zerbitzu hizkuntza bihurtzeko lana areagotuko du erabal lortu arte. Udal honen baitan eta gure herrian, euskararen sustapenerako ekimen eta politiken inguruko adostasun sozial eta politiko zabal eta sakonean bilatzeko konpromisoa hartzen du. 2023an garatu behar den Euskara planean, udalaren eta herritarren arteko harremanetan euskararen presentzia handitzea, irakaskuntza transmisioa, merkataritza, etorkinak, kultura, kirola eta hedabideetan euskararen presentzia handitzea eta leku izen, hizkuntza paisaia, udaleko argitapen, udal langileen euskara ezagutza, kontratazio erleko irizpideetan eta abarretan euskara sustatzea. 2022ko Euskararen nazioarteko egun honetan, Durangoko udaletik elkarlanean, eraginkortasunean eta adostasunean euskararen herri izaera indartu, berritu eta bizi berritzeko ardura hartzen dugu. Eskerrik asko.